Hemen nago ni tristia, ama largunen semia, kartzela baten penak esaten daukadazanak ugari, neure pentsamentuari. 10 urte nituzala, jakintzan errege hiltzala, enekian nik hasiko zanik hagaitik erran jentia, ta ingitsi zer zan gerria. Neure aita gizahua, gizon bihotzan dikua, Hernaniganen eridu eben eta etorri zan etxera, zauria sena datutera. Puskatuta eukan besua, galduta erdiko txokua, imini barik, inok bendarik, noiz bihar zan orduan huts, gelditu nintzan umezur. Fragata eder bateguan, Habanarako goguan, embarkau nintzan morro egizan, ta berrogei egunian, Habanara heldu ginean. Neu ondo ezagutu ezkero, generuagaz taugaz abagaz, joan nintzan bera kruzera, beste etxe bat imintera. Bariaku gau batian, heldu jata zanatian, soldadu batzuk igonda zeintzuk lotu ninduen sokakin, diadarrez muera elekatxupi. Ordutik ona kartzelan, bizinaz ez dakitzelan, sarrit askotan daukat gogotan, kendu